Ez zen lanikan, ez zen fitxik, eta izan tare begoi hau etxean bat aski da, eta han ez zen lan molderik eta togi ginen. Soldadu jumbinauen, bi urtez, da pentsatu nuen, bi urte soldadu baino nahi dut 1 urte hartzainen. 3 urte eta erdiriko kontratan torri nintzen. Jun atzera Euskal Herria eta pixu erostu zen orduan. Da horren posagaz. Ene ban etorri gurenik, no. Esan eban baze, 18 urte egitenin ban hori atzera Euskal Herrire, baina 18 urte egitenin ene ban gure. Da gero, oitutzen za, porque ikasten duzu hizketan eta launek egiten duzu eta hasitzeza bizimodu normalen, ez? Hemen lotu netzeniko eta inglesa ikisten, hasi netzen lanean Star Hotelian. Lan praktikateko inglesa. Arrantxoan egiten zen alfalfa, eta gero behar zenen gurez erreagatu eta han arrantxoan hasen nintzen. Eurregin zuen eta hemengo zinetu gainan. Baina elurrete zela egeta, zuen olase, dena busti elurregin. Historia pasatu ba. Ni jakin manu hola zela nintzen uneako ez.